déjales que... Poner buena cámara o buena cara. Cuando puedas. Vale, aquí vemos la referencia. Lehendakari bezala aurten izango litzateke hori indartzea, txapelketa hau indartzea, partaidetza aldetikan, gero horrek eragina edukiko du hurrengo erronketan edo hurrengo helburuak lortzeko jende marka onak dituzten jendeak ekartzeko. Indar horrek eragina gero edukiko du ekonomikoki eta ekonomi horrek azkenean ekarriko du hurrengo urteetan partaidetza batez ere kalidadeko partaidetza hori lortzeko. Garaipen handia lortu dugu, azkenean 3.000 partaidearekin gure errekorra lortuko dugu eta horrek ere eragina handia dauka gero atletismoan ere. Ze ekonomikoki bizi garen momentu hauetan olako garaipenak edo partaidetza eukitzea guretzako oso interesgarria da. Batez ere gero eragina edukiko dula atletismoari emango diogun diru horrekin atletismoak eragina edukiko du eta elkar laguntza hori bai Fly Groupekin eta bai federazioen aldetikan elkar laguntza hori oso garrantzitsua da hazten joateko.
estrenatu dugu denboraldi honetan, eta bueno, maratoi egunean aldegun hoberen egiten saiatuko gea. Ea, 3 ordutik berriz ere geizten dugun, eta iazko denbora ere hobetzen dugun. Eta podiumea iristeko aukera dagoen. Bueno, saiatuko gea behintzat. Kainetik ibili naiz Donostiko maratoia prestatzen ez, da, bueno, sensazio oso nakin eukin naiz denboraldi osoan zehar, da, ea 2:22 ingurun ibiltzeko gai izan garen. Gusten danez ez da jende asko etorriko, beraz, igual aurreko talde baten ibiltzeko gai izango gara, da, akaso suerte pixa batekin podiumea egotzeko bai. Bueno, hemen gabiltza Anoetako estadioan, presaka eta muturka, bueno, helmuga prestatzen, badakizuten maratoiaren helmuga estadioko Anoetan dela. 4.000 partaide horiek, bueno, izugarrizko sentsazioa aukiko dutela honea iristean, eta estadioko helmugaran iristean, bueno, momentu garrantzitsua izango da beraientzat eta baita guentzate bai. Aurtengo erakusketa izugarrizko arrakasta lortu dugu. Donostiako Atano 3. Frontoian antolatu dugu. Bueno, izugarrizko arrakasta eta ambientea maratoi aldean, zeren, bueno, hemendik pasatzen dira korrikalari guztiak. 10 kilometroko de probare, bueno, maratoiarekin ez direnak hausertzen, bueno, 10 kilometroko proba hori daukate, eta, bueno, ikusten dugu, giroa bero-bero eta, bueno, pixkat akzioa ikusteko gogoakin egia esan da.
Ba bai, gogo handiakin, ez? Nire lehenengo maratoia da eta, bueno, Donostin gainera, ez dakit, entrenatu dut. Nahiko ondo, azkeneko aste hau deskansatu dut ere eta ikusiko du gaber nola ateratzen da, baina bai, nahi dut disfrutatzea eta ez dakit. Ahaliketan alden neurrian, ba hori, saiatu ondo egoten eta ondo bukatzen. Ez dala erresa, kilometro asko dira eta bueno, oso pozik nago ja irrikitan hasteko eta bueno, ea biharko eguna ja etortzen den. Mendian egin dut korrika eta niretzat hau berria da, orduan ba desiatzen biharko eguna etortzeko eta bueno, ea ahalik eta alden neurrian disfrutatzen dugun pixka bat, ez da erresa, kilometro asko dira, baina saiatuko gera, bueno, hasieran pixka karreran sartzen eta gero ondo ikusten baldin banaiz, ba, bueno, kaina pixka sartuko du.
azkenian gaur baloratu gune izan dira postua, ez? Azkenean ikusi dugu hasieran beltza bastante azkaratea da, ez? Gau gure ritmon, da harrapatu egunean ja ikusi dugu denbora intuatzela bat ama biola ingurunen media, da esan dut atxerri. Zuk edo nek irabatzen behar dugu, berdin duze, baina batek irabatzen behar du. Da xie junin da, hogeita uste estadiotik anatea eta gero pixka jundin diaia, da bueno, nien ere martxan, gehiagi ez galtzia, da bueno, saiatu naiz pixka bera ez etortzen ez, dukan beltza hor berdi biztan, da ikusten un gero eta gertu honekala, da horri esker iritsin ez beharrena, bestela harrapatu ingo nindukaren atzetikan. Gu utzi dugu bera aurrea joatea eta kontrolatxia, eta gero ja ikusi dugu pizkanaka bera porrotik dela, eta gero ja esan da denbora hor geratxia. 24 kilometro pare hortan harrapatu duzu, ezta? Bai, harrapatu dugu hemen 24 kilometroan, gero 25araino nelik edorria eta gero ja geratu da. Bueno, zure bizitza, kirol bizitzako garaipenik politenetariko, ez? Hau berezia da. Bai, niretzako hau espeziala da. Donostia irabaztea hemen hasi nintzen eta niretzako hau da espeziala. Bestek eta hau da daka horre, espeziala.